Egunon, hainbat lagunen zain gaude, orduan minutu batean edo 2 minututan hasiko gara, denbora gehiegi ez galtzeko. Igual bitartean, hasi baino lehen bi nota. Berria telebistak zuzenean emango du, gaurko saioa, eta indarrean dagoen datuen babesaren legean arabera guztion sinadura behar dugu hori egin ahal izateko. Orduan horriak pasako ditugu eta behar dugu datuekin sinatu. Norbaitek ez badu nahi, aukera dauka bai ala ez esateko, baina norbaitek ez ematen badu, jakina eskubidea dauka, baina gero horrek komplikazio tekniko batzuk dauzka, pertsona horik leku zehatzen batean kokatu beharko dugulako, bestela etengabean agertuko baitzen grabaketan, ezta? Hori bat, bigarrena, bazkarirako antolatzaile eta hizlariok badugu jada tokia reserbatuta. Pertsona batzuek eskatu duzue, edo erregistratu zineten eta beraz ze hori baduzue, eta esaten didate norbaiten nahi balin badu orain ere oraindik ere aukera daukala. Katakrake izanen da, uste dut 12 euro direla menua, orduan norbaiten nahi badu, orduan iruditzen bazaizu egingo dugu errepaso bat, ja txartela, oza, hizlariak eta antolatzaileak enduta, izena, nork emandu izena ja da bazkarian parte hartzeko. Altxa eskua mesedez, eta horrela jakingo dugu. Gotzon zenbatzen dituzu? Eman duena, da interneten eman duena, eta hemen dagoena. Gero igual jende gehiago etorriko da. Norbaitek ez du eman, baino joan nahi du, eman gabe? Ez. Katakraken hemen txe kale honetan. Ez, goizean zehar aukera gongo da. Eta gero ordutegia, orain hasiko gara, laster, 11etan geldituko gara 11etako hartzeko Katakraken, gero itzuliko gara bigarren saioa, eta berez ordu bat erditan bukatuko dugu arratsaldeko saioa 3etan hasteko. Atzo hainbat ikastaro egin ziren, eta gehienetan hori etzen bete, hau da, gehienetan bukatu zen ordu terdi pasea, eta gero 3etan denok geunden Katakraken bazkaltzen lehenago ez zigutelako eman, eta orduan diote kalkulatzeko saiatuko garela 3etan hasten arratsaldeko saioa, baina norbait ez bada gelditzen Katakraken edo, eta faltan botatzen badaitu Katakraken egongo gara hasi arte. Orduan hobena da hemen 3etan egotea, baina norbait etortzen balin bada eta ez bagaude, hori da. Atzo ikusi baitzen soberaztua zela egutegia. Orduan, Gotzon igual banatzen ditugu horriak eta horrela, hauek ere hau dira egitaragua eta igual hasiko gara, bai. Bai, egunon, UEU-den izenean, ongi etorriak, mila esker etortzeagatik, eta sarreratxo bat pizkatu UEU-den inguruan eta udako ikastaroen inguruan. Urte askotan, ja 40 urtetan, Iruñan UEU egon geha udan, neguan ere bai, baina udan, ja 40 urtetan, uztailaren bigarren 15 aldean. Azken urtetan, uztailaren 2. astean, eta data esen bat ere ona, batez ere Nafarrentzat eta Iruñerriko jendearentzat, eta igaz erabaki genuen aldatzea, proba bat egin genuen jakinekin batera egin genuen jardunaldian, arrakastatxua izan zen, eta ja erabaki genuen hemendik aurrera, eta gaurko aurtengo arrakasta ikusita, hemendik aurrera UEU udan, Iruñan egongo da ekainaren azken astean. Orduan, nolabait udako ikastaroetako azken astea izan beharrean, gure udako ikastaroetako lehen astea da aurten eta hemendik aurrera ere izango da. Egia esan oso pozik gaude, aldaketa ondo atera da, jende gehiago matrikulatu da, eta batez ere Nafarroatik jende gehiago matrikulatu da.
bueno, esatea gehienok UEU ezagutzen duzue, badakizue duela 54 urte sortu zela, tituluak emateko ahalmena ez dugu, baina beste unibertsitatekin batera, batzutan lan egiten dugu, eta tituluak ematen ditugu beste unibertsitatetakoak, eta Nafarroako aldaketarekin lotuz, gu igaz, garai batean Iruñan bulego geneukan, baina zoritxarrez, egoera ekonomikoa eta politikoa zela, arazoak izan genitun eta eitsi behar izan genuen. Igaz, hauteskundea baino lehen, erabaki genuen, behar nahido, Nafarroan bulegoa irikitzea eta aktibitatea areagotzea, eta, adigea, Eusko Kulturrekin batera, Errotxapean daukagu bulegoa eta ikasgela bat konpartitua, eta urtean zehar hainbat ikastaro eta ematen dira, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin ere hitzarmen bat daukagu, eta bere fruituak ematen hasi da. Datorren urterako, programatuta daukagun jardunaldi bat zuekin konpartitzeko, maiatzean, Iruñan egongo gea bigarren ikergaztearekin. Ikergazte da ikerlari gazteen kongresua, duela urtebete egin genuen Durangon lehenengo edizioa, oso ondo atera zen, 150 pertsona bildu ginen, ikerlariak, arlo guztietakoak, Euskal Herriko toki guztietakoak eta baita ere munduan zehar ibiltzen direna, tesia egiten edo postdoc moduan edo hola, eta iruditzen zaigu maiatzan Iruñan egitea, ekitaldi oso interesgarria dela, emango digula denoi hemen Euskal Herriko hiriburuan konpartitzeko eta UEU garai batean zeukan netegi formatuarekin, halako ezagutza, jakintza arloen artean, orduan animatzen zaituztet, bizkate garai hartan hurbiltzeko, ikaslarien artean trukea egiten da, baina gero saio osagarriak eta ekitaldi kulturalak ere badira, eta denontzat interesgarria izango den zerbait egongo da. Besterik gabe, eskerrak ematea ikastaro guztietan, antolaketan eta parte hartzen egon diren guztiei, eta hemen bereziki antolaketan eta floren eta ibili direnei, izlari eta parte hartze guztiei, eta etorri zareten guztiei, eta horrengo arte. Eskerrik asko Iñaki. Ni Floren hau naiz eta gaurkoan nahiko trastorno bipolar batean aurkitzen duten burua zen, batetik antolatzaile gisa aurkezpen txiki bat egin behar dut, eta gero izlari ere edo erakaslean naiz lehenbiziko mai inguruan, orduan, zait oso ongi nola desdoblatu ezta. Hasteko eskerrak eman dizuet denei, eta bereziki ere UEUri elkarlan hau abiatzeko aukera eskaini izanagatik, egia esan oso aukera polita da, eta iruditzen zait momentu egokia dela elkarlanaren goraipena egiteko, elkarlanak bide asko irekitzen ditulako eta aukerak biderkatzen dituelako. Iratzar Fundazioaren asmoa edo helburua gogo eta bultzatzea da, eztabaidarako esparruak eta aukerak sortzea eta erraztea, eta zentzu horretan iruditu zitzaigun Nafarroako aldaketaren inguruko osnarketa kolektibo bat egitea nahiko komenigarria zela. Iruditzen zaigu aztertzea, aldaketa aintzat hartzea, kritikatzea, nundi datorren noradoan hori dena pentsatzea, ariketa interesgarria dela, eta bien abar hori ere aldaketa bera bultzatzeko tresna edo urratsa izan daitekela. Aldaketa gertutik ikustea komenigarria da, gaur olako saio bat nun eta hemen egiteak badu lotura aldaketarekin, esparru publiko hauek eta instalazio publiko hauek asko orain ezagutu ditugulako aldaketa abiatu zenetik, zen debekua absolutua zen, olako tokietan ezin zen alakorik egin, jakin ezazu adibidez UEU etzela iaz
instalazio hauetan egin debekua egon zelako, 11 aitzakiarekin, orduan, aldaketa handia edo txikia izanen da, hori denon artean aztertuko dugu, baina hainbat gauzetan atzematen dela behibistakoa da, eta, eskerrak batez ere, etorri bertaratu zareten guztiei, saio kolektibo honetan parte hartzeko zuen borondatea nabarmena delako. Eta besterik gabe, hasiko gara lehenbiziko mahai inguruarekin, oski hau arte eginen du aurkezpen lana, eta bere eskuetan uzten du dena. Egunon, ongietorriak, eta eskerrak eman nizkioke UEuri, historiako irutitan hauek moderatzeko aukera emateagatik, eta haien diskurtsoak elkarrekin entzuteko aukeragatik. Ilusio handiz hasi zen garaia hau, orain dela urte bat, aldaketarako edo aukera berrien momentu bat zabaldu zer, urte bat, eta lehenengo mahai inguru honetan aldaketaren aurrekari historiko horiek, horien inguruko hausnarketa bat egiteko parada izango dugu. Asko gure historia ongi ezagutu dugun herri bat garenez, oso aukera polita iruditzen zait, gaurko jardunaldi hauek hasteko modu hau oso aproposa iruditzen zait. Vicente Serrano historialaria, Emilio Magelo historialaria ere, eta Florena Oiz Iratzar Fundazioko zuzendari eta historiaren inguruko idazlea ditugu, eta zuzenean haiei emango diet hitza. Emilio Magelo hasiko da, eta ondoren izango dugu galderak egiteko aukera bat, izango dugu... Ez da entzuten. Barkatu, baduta botxa nahiko... Ez? Esaten nuen, Emilio Magelo hasiko dela hizketan, eta gero galderak egiteko aukera izango dugula. Hortaz, zuen eskuetan. Beno, bi gauza, eskerrik asko, eta egunon. Ni historialaria naiz, hemengo Unibertsitate Publikoko irakaslea, baina naiz etorri, ez dute egon bideatu analizi historiko sakon eta luze bat egitea. Orduan alde hortatik lasai, itxeingo dut iritar moduan, historialari izanik ere nola ez, eta zenbait gauza aipatuko dut, zeren formatua oso egokia iruditu zait gero, denon artean hor agertzen diren gaiak eta hobeto jorratzeko eta horretaz hitz egiteko. Orduan, hor dugu gaia, aldaketa, historialari baten ikuspuntu batetik badirudi denbora luze pasa behar dela, dakit distantzia izan behar den hori izan arte gero hobeto aztertzeko, ni ez naiz ikuspuntu horren aldekoa. Baina egia da, edozein gauzetan, gaur egun gertatzen ari diren edozein gauzetan, aspektu talderdi asko daudela bere inguruan eta aspalditik datozela. Beno, lehenengo gauza, garbi dago gainera hitzaldiaren edo kursoaren izenburuan. Aldaketa, gobernu aldaketa, erregimen aldaketa. Dudari gabe, gobernu aldaketa bat izan dela. Erregimen hitza erabiltzen dugunean hori da retorika, badakigu denok zer esan edun, nik uste du nahiko sozializaturik izan dela erregimen kakotzen tartean hitz hori aipatzen dugunean, baina berez erregimen politikoa ez da aldatu, gainera ezin dugu aldatu. Espainian gaude, eta gobernua da oso gobernu interesgarria, hemengo personentzako eta hemengo pertsonen interesetarako, baina dudari gabe hor dago. Espainia bere erregimina eta hori inolaz ere ez da aldatu. Dena den, nahiz eta gobernu berri bat eta gure herrialdean gobernu politiko bat besterik ez izan oso interesgarria da. Hori aztertzea, zeren denontzat. Garrantzia handia izan du. Zergatik, argita garbi, lehenengoa, ikusi dugun lehenengo gauza gutxienez. Horrela ikusten nik, orain arte izan diren alderdirik nagusienak alboan eta bazterturik gelditu dira. Dakigun noiz arte, 4 urtetarako bakarrik, 8 urtetarako ikusiko da. Baina hori benetan arraroa dela. Zeren, normalean transizioa sortu zenetik, bipartidismo edo bi alderdi handien artean
joku politiko iaia guztia haien artean banatu da. Orain, Nafarroan izan dugu, ez beste inun, izan dugu, eta ikusten dugu, ze aukera dagoen, justu alderdi handi horiek alboraturik gelditu direnean. Zergatik orduan garrantzitsua, beste motako politikak aurrera eramateko, nahiz eta urtebete eskaz gobernu hau bizirik egon, ikusten ari da, sozialki eta politikoki gauzak egiten ari direla. Nire ustez oso interesgarria da, baita benetan gizartean dauden muturreko indar sozialak eta politikoak oso ondo ikusten ari direla, zeintzu diren eskuindarrak kaso honetan aipagenezakeen, zeintzuk izan dire orain artean erregimenaren alderdiak eta zeintzuk ez diren horrelakoak. Normalen hori nahaztuta dago, ikusten ari da egun hauetan, eta beste tokietan hauteskundeak izan badira, azken finean konposaketa egin behar dela, hitz egin behar da, negoziatu behar da, erregimenean egon diren alderdi horiekin, nolabait, akordioak lortzeko nahian, baina hemen berez, eta nik uste dut gainera Espainian ez direla enteratu, honetaz, erabat bazterturik gelditu direla. Orduan, aukera izugarri handia ematen digu beste motako gauzak ikusteko edo egiteko, eta hori edo nork ikur dezake. Politika gardena, azken urte hauetan izan diren, hainbeste gehiagikeriak, ustelkeria eta barrueno, deno dakigu horretaz. Finean jindea, nolabait, nahazturi gelditzen da horretan. Eta hemen daude kontuak, gobernu berri bat, gobernu gardena, gobernu argia. Badiridu normala dela, baina ikusten denez ez da ohikoa, are gutxiago Nafarroan. Zergatik eman zen gobernu hau? Nik uste, dakit nola ikusiko duzun zuek, erreakzio moduan jendeak botu eman zuela. Dudarik gabe, oposizioan orain arte izan diren alderdiek bere programa positiboa zutela. Gauzak eraikitzeko proposamen asko eta interesgarri zutela. Baina horrekin batera ere nekea. Ustelkeriaren nekea. Zenbat gauza ikusi izan dugun hemen Nafarroan, beste tokitan agian ere bai. Baina jendeak botua ematerakoan, garbi ikusten da erreakzio moduan, ez dakigu nola funtzionatuko duten etorriko direnak. Baina hauekin ezin da gutxienez orain konfiatu eta bazterturik gelditu ziren. Nik uste dut erreakzio zentzu hori interesgarria dela buruan mantentzea, zeren gero egoerak aldatzen ari diren heinean ikusten da, nola polarizatzen edo nola zati daiteken hor botu pila eman zuten kopuru politiko horretan, nola ikusten diren ezberdintasunak. Nik uste dut, nire irakurketa da, joan den eguneko hauteskundeetan Espainian baten batek baikara hartu du horregatik. Baina pentsatuz, jende guztia edo zein unetan, edo zein baldintzatan ados dagoela aldaketa baten alde, aldaketa sakon bat lortzaren alde, baina gero konturatzen da horrelako energia, horrelako borondadea ez dela hain homogeneoa. Eta horregatik, orain kontuak egongo dira ateratzen, zergatik orain bi eta bi ez diren lau, zenbakiak horrela omen dira, baina gero realitatean ez. Orduan, kontutan izango nukenik etorkizunari begira, erreakzio horrek egin duen botua emateko bultzada. Ez dago, agian hor botu guztiak ez dira konstienteak edo ez dira programa baten ondoan lotutak. Beste gauza bat esan behar dizuet, zeren bestearekin lotuta dago. Ez dut orain azterketa zehatza egingo, baina transiziotik ona, iaia gehienetan, esango nuke bi herenetan, parlamentuan agertu diren alderdien aukerak, alderdien botuak, alderdien diputatuak, eta Nafarroko parlamentuan iaia beti izan da gehiengo ezkertiarra. PSN sartuta gauza batzutarako, PSN kenduta beste gauza batzutarako. Badago eta existitzen da gaur arte, Nafarra oso
herrialde konservadorea, tradizionala, dudarik gabe. Baina hor daude zenbakiak, Parlamenturako iaia hauteskunde guztietan, edo gehienetan, hobeto esan da, ezkertiarrak, edo bere burua ezkertiar moduan jotzen duten alderdi politikoak edo koalizioak aurrerakoia izan da, parlamentu aurrerakoia. Eta Iruñako udaletxean gauza bera. Hemen, zuek badakizue, nik bezain ondo, gertatu dena da PSN iaia transizio hasi bezain pronto, bere botuak eta bere jarrera, bere praktika ez dela inoiz izan ezkertiar indarrekin aldekoa. Beti egonda hor tarte batean, zentro omendein modu batean, hor jarrita, eta ez du inoiz ezer ikusi izan nahi. Ez da garai hartan herri batasunarekin, gero beste alderrekin, gero Euskal Herritarrakoekin, ez du ezer izan nahi. Orduan hori da pizkat herrialde honetan politikoki ni gutxienez ikusi dudan joera edo jarrera, ez dut esango eskizofrenikoa. Alderdi bat ezkertiarra dela, baina gero denbora osoan eskuindarrekin paktuak lortzeko, hitzarmena lortzeko hor dagoena. Eta praktikan bakarri ni oroitzen naiz tripartitu egin zenean duela 20 urte, EA eta CDN-erekin, baina beste guztietan PSN beti izan da lehenengoan aukera izan zuen bera bakarrik gobernatzeko, baina beti egon da UPN-eren edo eskuindar hauen pean. Transiziotik ona beste zertzeladak emateko. Nik uste gobernuaren aldaketa hau, izan dugu aldaketa interesgarria dela ere, zeren UPN-ek orain arte landu duen, ardazkatu duen Nafarroaren irudia nolabait ere, biguindu dela edo zenbait kasutan hautsi dela. Nafarroa gurea da, gu gara Nafarroa. Gainera patrimonializatu dute horren guztian badago eragina handia, zen Nafarroa gu baldin bagara, eta zu ez bazara gu, orduan zu ezara Nafarra. Orduan, politika baztertzailea eramateko, ideologikoki indarra handia egin dute, eta azkenean, ikusita dago, Nafarra asko dagoela, Nafartarren artean ezberdintasun asko dagoela, gauza batzutarako doz gaude, beste gauza batzutarako ez, baina azkenean UPN-ek lortu zuen, osotasun hori ideologikoekin ustut hautsi egin dela. Nik ere aipatu nahi nituen azken 4 minutu hauetan beste baldintz batzuk aipatzea. Zeren, normalean sartzen gara, kasu batetan, gerta daiteke sartzen garela, arazo bat edo fenomeno bat edo prozesu bat aztertzera, baina erraz da, inguruko egoerak ahazturik izatea. Nik garbi dut testuinguru espainiarra eta agian esango nuke europearra ere, mundukoarena esan arren, eragin handia izan duela, ez justu gure politika zehatzean, baina jendearen prozeduren aldaketan bai. Argi eta garbi, 1981an, CESP, Rusia zena, desagertzen da. Mundu hori, sozialismo erreala zena, desagertzen da. Desagertzen dira alderdi klasiko horiek, gutxienez orain arte izan zuten indarrarekin. Ja bere garaian, duela 35 urte, ez 81an, askoz lehenago, ikusten zen ideologia horrela aplikatuta ze porrotera eraman zutena. Ikusi ez dena da, nire ustez, ze utxune handiak intelektualki eta ideologikoki utzi du bipolarizazio hori, munduan existitzen zen horren desagerpenak. Zeren handi sortzen dira neoliberalismotik indar gehiago bere politikak aurrera eramateko. Baina ez da hori bakarrik. Asuntoa da, sozialdemokrazia bera porrota handian sartuta zegoela, ja 80. hamarkadan. Eta hemendik ere hori ez da ikusi, edo zuzenean ez da ikusi. Horituko zareten miteganen politika, oso politika aurrerako jauen zela hasieran.
nazionalizazioak eta handiko oso gutxira hori moztu behar izan zen. Eta gero etorri dena, berdintzoa da. Eta eragin handia izan du eta badu lan-harremanetan, Europako batasunean, Espainia, Nafarroan. Eta zer esanik ez, Gerard Schröder duela 15 urte egin zuen ere agenda famatu horretan, handik kopiatu da iaia guztia. Eta sozialdemokratak dira. Orain ikusten duguna Blair, bere garaian, Hollande, ikusita dago. Orduan, erronka handia dugu, edo dago, edo eskertearrek dute, nola berrasmatu, bere politika txikian, tokian tokikoan, nola burutu berea. Marxismo ideologikoa agorturik omen da, aldaketa erradikalak gainditutak, 78ko Paris eta beste tokietakoak, Espainiako transizioan, gutxinez hemen, aukera zegoen haustura handiago bat lortzeko, hori agorturik, horrelako aukerak agorturik daude, Euskal gatazka luzatu izan den modu horretan agorturik dago, beste modu batez konpon daiteke aldaketa sakon bat lortu arte. Gero ere badago paradigma orokorrak ere erabat aldatutak, hori nik ikusten dut 74tik justu transizioa hasi baino lehenago, ikusten da, Inglaterran eta beste toki batzuetan. Nire ustez, eta orain bai bukatzen dudala, bizitzen ari garen garaia oso interesgarria da, eta ez dut inorri kopiatzen, baina interesgarria da zeren paradigma berri batetan edo paradigma berrietan sartzen ari garelako. Eta historia garaikidean paradigmen aldaketa oso gutxitan eman dira. Agian 1780an, 1820an edo 48an, gero Bigarren Mundu Gerra, baina hori nik uste dut agorturi dagoela. Eta nabaritzen da, justu nola aldatzen ari den orokorrean, mendebaldeko kulturean, intelektualen artean baita, zer esanik ez, kasetarien artean, terminologia. Gaur egun naturaltzat ematen da merkatuan bizi garela. Ja ez da aipatzen merkatu hori kapitalista dela eta gure kontra doala eta bere interesak defendatzeko egina dagoela. Aipatzen bada sozialismo edo sistematikoki ulertzen dena da totalitarismoa. Ez da ulertzen emanzipaziorako prozesu sortzaile eta berri eta fresko izan behar den gauza bat. Eta erradikalismoa, mesedez, alderdi eskuindarren neoliberalek, gobernu horiek erradikalagoak ikusi al daiteke, nik uste dut ez, baina erradikalismoa aipatzen dira, badakigu zer esan nahi duten, zeri leporatzen zaion, kultur intelektual honetan, eta dudari gabe, erreformak eta aldaketa sakonak nahi duten entzako ordu. Da, adibide txiki bat, baina terminologia erabat aldatzen ari da. Eta horregatik oso erresistentzia eta zaila da berriro antolatzea intelektualki alternatiba bat, aldaketa sakon baten aldekoa, eta batzuk joan behar dira Hego Amerikara, aber zer gertatzen den gara, beste batzuk gelditzen dira hemen baina gutxiengoetan sartuta ezin dira handikatera, hemen erronka handia dago. Eta, hau izan da, gobernu honek esan nahi duen aldaketaren inguruan interesgarria dela, dudari gabe. Esperientzia polita izaten ari gara, aprobetxatu behar da, nire ustez, baina horren inguruan eta atzean badago gauza sakon asko. Bueno, eskerrik asko. Bueno, egunon, ongitorri guztioi, mila esker, etortzegatik, eta ohar orokorri gisa, sarrera gisa, gauzatxo bat esango nuke, historialari gisa, ez da, nik garbi daukat gizarte batean, baita kontserbadorenetan ere, etengabeko aldakuntzak gertatzen direla. Geldoak, normalean, ikusezinak, jaune guztietan, gehienetan, ikusgarriagoak une berezi batzuetan, eta horrelako uneetan alako iraultzak, baina kontuz, iraultza hankaz gora bueltatze batzuk, hau da, aurrerako edo aterakoiak ere izan daitezkela, ezta?
Baina hori, une berezi horiek normalean mugarri historiko eta jotzen ditugu. Eta nik pitin bat egingo dudana izango da gaurko egoera eta aldaketa bizi izan dugun aldaketa honen inguruan eta mugarri historiko batzuk aipatuko ditut eta zer nolako aldakuntza sakonagoak edo ikusi ditugun horretan. Bueno, aurrekarien bila, nik uste dut, aipatu behar dugula, nik Nafarroan beti zentratuta, aipatu behar dugula, 1851 zorioneko eta ditxosozko lege ura, lege pakzionatu deiturikoa, eta horrek ezarritako baldintza politiko eta sozioekonomikoetan. Lege hark erregimen bat, sistema bat ezarri zuen hemen Nafarroan, baina horretan enaiz gehiegi sakonduko noski, baina horrekin gertatu zen alako, erregimen zaharretik zeto zen hemengo egituraketa sozialean eta nolabaiteko berrantolamendua gertatu zen batez ere eliteen aldetik eta goi mailako gizartean eta aduanen aldakuntzarekin, merkatu bakarra, Espainiar merkatu bakarra sortzean eta elite horren berrantolamendu bat gertatu zen. Baina hemen Nafarroan gehien bat nekazal produkzioari begira besterik ez, iaia industrializaziorik gabe, apenas edo ezerrez, eta foru sistema berezi batekin, foru autonomia administratibo baten barnean zerga batzuen bilketa eta kudeak eta elite hoien eskuetan inolako kontroli gabe sarria eta baldintza ezin hobeak eman ziren hori eta hauteskunde legea kontutan hartuta lege zentsitarioa 19. mendean amaiera arte suertatuta eta horrela inolako kontroli gabe oso familia gutxiren eskuetan gelditu zen sistema, gelditu zen hemengo bizitza, gizartea eta ekonomia. Eta horrela kazikismoa sortu zen, kazikismoa ezarri zen sakonean. Bere horretan jarraitu zuen sistema horrek funtsean, naiz eta zenbait aldakuntza ikus ditzakegu ikuspegi sozial batetik tarte horretan, baina funtsean sistema horrek iraun zuen Nafarroan frankismo amaieran eta desarrollismoa sortu arte, desarrollismoa gertatu arte, eta ordun horrekin batera industrializazioa etorri arte, ezta? Dena den tartean egon dira beste aldakuntza batzuk aurrekari gisa ikus ditzakegunak. Adibidez, 19. mende amaieran, azkeneko hamarkadan, sufragio zentsitarioa eta desagertu zenetik eta unibertsala, gizonezkoen unibertsala ezarri zenetik eta hori lotuta zegoen Espainiar estatuko eremuko beste, leku batzuetan eta hasitakoa industrializazioarekin lotuta zegoen, eta horren ispilu gisa edo hemen ere nabaritu zen, noski alde batetik sufragio gizonezkoen, sufragio unibertsala sortzean eta bestaldetik hemendik kanpoko industrializazio horren ondorioz baita ere zenbait aldakuntza politiko edo etorri ziren eta hemen nabaritu ziren. Eta horrela sortuz joan ziren alderdi politiko mota berriak. Ordura arte halako klub politikoak ziren eliteen eskuetan, kasinoetan eta biltzen zirenak eta hor antolatzen zituzten beraien hauteskundeak. Hemendik aurrera hasiko dira beste alderdi politiko mota eta berriak, ezta? Sozialismoen eskutik, nazionalismoen eskuetatik eta horrela, mugarri bat izan daiteke zentzu horretan, zergatik jende mota gehiago sartzen dela jardun politikoetan eta horren bidez. Nafarroan ere bai, indar gutxiagorekin, industrializatuta etzegoenez eta. Baina horrek porrot hori zen Cánovas del Castilloren berrezarpenaren garaiak eta porrot egin eta irtenbidea ikusi zuten diktadura baten bidez, Primo de Riverarena eta horrek ere porrot egin zuen eta beste mugarri bat, Bigarren Errepublika dugu. Honetan, estatu eremuan, klase herrikoien halako eklosioa gertatzen da jardun politikoetan,
batez ere hirietan, zonalde industrializatuetan eta nekazal langile askotako zonaldeetan ere kontzientzia berri bat sortzen delako. Bueno, eta Nafarroan eklosio hura ahulagoa izan zen. Ahulagoa eta betiko eliteen nagusitasuna kontrola eta beldurra dena den hor egon zen dena den. Eta denbora gutxira beste mugarri bat, atzerakoia, dudarik gabe, frankismoarena. Eta horrela, 1851 sistema horrenpean eta jarraituko zuten funtsean, nahiz eta mugarri batzuk izan, funtsean horrela jarraitu zuten gauzek, baina, frankismo maieran, desarrollismo garaietan eta Nafarroaren industrializazioa etorri zen, eta horrek ekarri zuen beste birmoldaketa bat eliteen aldetik, eta oraindik desarrollismo garaietan ez gaude trantsizioan, ez gaude demokrazian, ezta? Eliteen barnean beste birmoldaketa bat etorri zen, langile klase zabalago bat, noski asko zabalagoa sortu zen, eta eskaera berriak eta geldiezinak, arlo ekonomiko, sozialetan eta politikoetan ere bai. Orduan, beste desarrollismoa badugu beste mugarri baten hasiera edo beste, eta trantsizio garaietakoaren igarle, nolabait. Claro, trantsizioa gertatu zen, hausturari gabe, erreforma eta haustura bi paradigma horien artean eta hausturari gabe, eta hori, hor sendotu egin zen, nolabait, sendotu edo agerian gelditu zen, ja ordurako sorturiko birmoldaketa, elitearen birmoldaketa hori, eta horiek agertu ziren, hemen Nafarroan, nagusi erabatean, edo bestean, beraien arazoekin edo, baina nagusi. Baina gehiengoa, hori alde batetik elite hori. Eta gehiengoa antifrankistei, ordura arte antifrankistei jarraikiz eta erakunde politiko askotan banandurik eta agertu zen, hori bai. Orduan, politikoki, ezarri ziren, sistema honetan, hori, erregimen bipartidista horretan nagusienak izango zirenak, hasieran UCD eta PSOE, gero ja PP eta PSOE, eta hemen UPN, PSOE, PSN, eta bar. Orduan, PSOEren bilakaera gero eta eskuin alderago eta ikusita dugu, eta nola hori erregimeneko alderdi bat bihurtu dela. Baina 80ko hamarkadaren bilakaera ere badugu, foru hobekuntza sortzen da, nolabait beste mugarri bat zentzu horretan, arlo administratibo eta politikoan, eta sortzen da PSOEren alternatiba frankisten aurrean alternatiba gisa Felipe Gonzálezen garaiak eta estatuan eta Nafarroan, horrekin batera hemen eragin berezia izan zuen baita ere, etaren eta ezkerreko indar abertzale nagusiaren dinamikak, 80ko hamarkadan eta gero PSOEren eroria, UPNren igoera, UCDen ordez, UPNren igoera eta PSNren morrontza, hori, erregimen barnean eta horrela hainbat urtetan, 21. mendera arte, erregimena nolabait bere lorian egon da Nafarroan, naiz eta parlamentuan gehiengo bestelakoa izan edo, baina hori, gobernu gisa bere lorian jarraitu zuen 20. mende bukatu arte. Eta beste mugarri garrantzizkoena izango zen ja 21. mendekoa, Nafar gobernuari dagokionez, Emiliok ongi esan duenez, ez erregimenaren aldetik, baizik eta Nafar gobernu kontzeptua kontutan hartuta. 20. mende hasieran, sortu zen, niretzat hori oso garrantzizkoa da, hori ikertzea oso garrantzizkoa da, indar abertzale eta progresistak eta ezkerreko batzuen birmoldaketa gertatu zen, hori, Nafarroa bairen sorrera eta espiritua eta sorraraziz. Nik uste dut horrek suposatu zuen giro aldaketa eta espektatiben aldakuntzak, hori, gobernuari begira. Gero,
krisiak etorri ziren, Navairen krisiak eta krisi ekonomikoa gainera, eta orduan Navairen inguruan bilduriko horiek eta banandu egin ziren hiru alternatibetan, hiru alde batetik Amaiur, EH Bildu eta Izquierda Esquerra eta geroa bai, eta gero krisi ekonomikoarekin batera beste indar politiko berri batzuk sortzen dira, eta hemen Nafarroan garrantzia berezia duen Podemosen sorrera eta ikusten dugu. Eta horrela, 2015ko foru hauteskundeak eta erregimeneko indarrak aukerarik gabe gelditu ziren gobernua osatzeko. Baina nola ibili den, nolain arte, eta sartu gabeza nolako ze balizko etorkizuna, edo ikus dezakegun hori beste mai inguru baten gaia izango da, hori azpimarratu behar dugu, mugarri hauek ikusita eta bai gehiengoa eta gobernua lortzeko nahikoa lortu dugula, baina gehiengo justua, hori kontutan hartu behar dugu. Oposizio osoa bateratua, gero eta bateratua gainera, bere erregimenaren alde, arriskuan ikusten duten bere erregimenaren alde, eta bere baliabide asko eta erraldoiekin eta. Hau da, aldakuntza ez da bat ere itzulezina. Edozein momentutan eta azkeneko hauteskundeetan, aste honetan bertan ikusi dugun bezala, nahiz eta hauteskunde ezberdinak izan, eta badakigu jendearen jarrerak ezberdinak direla, segun zer nolako hauteskundeak diren eta, baina kontuan hartu behar dugu, ez dela bat ere itzulezina egoera. Erregimenak oraindikan horri jarraitzen du, aukerak izango ditugu, segun nola jokatzen dugun eta aukerak izango ditugu, bai, gobernua gure eskuetan edo aldakuntzaren aldeko eskuetan izateko, baina hori edozein momentutan gerta daiteke atzera pausoak, aurrera pausoak eta bar. Hori, funtsean gaur egun dena den, gure gaurko mugarri historiko halako sarrera bada, halako atalase bat dugu, eta bai, baita ere atzera eta aurrera egin daiteken egoera bada. Eta hori bai nik uste dut argi agertzen dela eta hori ez dakit baikorrago ikusten dut nik, oro har gizartean mentalitate politikoei dagokienez, beste epe historikoetan baino egoera orekatuagoa gaudela esango nukenik. Egoera, bukatzen dut. Elite zaharraren nagusitasuna krisian sartu da, oraindikan, hori jarraitzen du, indartsu, dudari gabe, baina krisian sartu da. Eta nik hau planteatu nahi nuen, besterik gabe, mila esker. Bai, egunon berriro ere, eta eskerrik asko. Nik hiru atalatan antolatu nahi dut ene ekarpena, lehenbizikoa olako sarrera gisa berez gaurko aurrekarien inguruko gogoetaren arira ideia batzuk mahai gainean jartzeko, bigarrenan ere hipotesi nagusia azaltzeko, eta hirugarrena saiatuko naiz, baina jakin badakit ez duela denbora askirik izanen, normala denez, horren gakoak edo horren zergatiak aurreratzen, ez? Gogoretanen helburuei dagokienez, iruditzen zaiz ziklo begirada laburretatik haratago joan beharra dagola. Garai likido hauetan ematen du dena dida batean gertatzen dela, arrazoirik ez dagoela, begirada luzerik ez dela behar, nik gaur esango nuke eta uste dut azpimarratu beharra dagoela, inoiz baino beharrezkoagoa dela horrelako begirada zabalagoak eta luzeagoak ematea, ezta? Honek sakonketa ematen dio gogoetari, eta ateratzen gaitu nolabait etengabean errepikatzen den orainaren esparru horretatik, ez? Badirudi ez dagoela alternatibarik, ez dagoela etorkizunik, ez gatuzela inundik, hori oroitzea merezi du, ezta? Ikuspegia zabaltzeko. Bestea beste, gure burua kokatu alizateko, nun gaude? Aldaketa olatu haundi eta zabal batean gaude, oraingo oposizioak, hau da, erregimen zaharrak esaten duen moduan parentesi labur batean gaude, hau da, segituan itzuliko da benetako Nafarroa, erregimena eta orain gaude salbuespen mugatu batean.
Hori ez dago oraingoz jakiterik, ez da, baina, une puntualetatik haratago joatea, ziklo zabalagoari erreparatzeko eta iruditzen zitzaidan ariketa interesgarria dela, ez? Boliviako lehendakari ordea García Linerak esaten du olatuak gertatzen direla, baina momentuan oso zaila jakitea olatuaren zein unetan zauden, zuk ezakizu. Azken finean irakurketa historikoak beti gerora egiten dira, ez? Iraultza Bastilla hartu zutenean ez zekiten iraultza frantsesa egiten ari ziren beste zerbait. Gero, hori denok ezagutzen dugu iraultza frantses bezala, baina beraiek ez zuten ala ikusten, eta boltxebikeak ere, ez ziren egiten ari gu gero ikusten duguna, egiten ari zaren orduko garaien araberako zerbait, baina gero irakurketa retrospektiboki egin dira, eta orain gertatzen ari dena ere, bestela ikusiko du denbora pasata, baina zaila bada ere, nik uste komeni dela ariketa hori egitea, ez? Orainaren tirania horretatik nolabait zera alde egitea. Ibilbide historikoak, hemen aipatu diren gauza batzuk azpimarratu nahiko nituzkenik. Historia prozesua da, prozesua baino prozesuak, ez da? Joerak ikusten dira, joeren arteko talkak daude, antagonismoak nagusitzen dira, borroka da, klase borroka, interes borroka, mundua ikusteko molden arteko borroka, eta lehiak eta borroka eta gatazka horiek nolabait elkar korapilatzen dira, eta batzutan ikusten ditugu jarraipenak eta beste batzutan hausturak, normalean hausturak eta jarraipenak erabat nahasita daude, eta edozein azterketa egiteko erreparatu behar diogu ere kopuruari. Une historiko bakoitzean zer gailentzen ari da, ez? Haustura joerak nagusitzen da, jarraipena edo errepikapena horri erreparatzea gauza importantea, ezta? Eta horretarako beti ez dira nahasten dira temporalidadeak, ziklo ezberdina daude, eta eskala edo lurralde ezberdinak ere korapilatzen dira. Badago euskal zikloa, badago Nafar zikloa, Nafar temporalidadea, eta badago Espainiar temporalidadea, eta badago Nafar eskala, Euskal eskala, eta Espainiar eskala ere bai, eta gurutzatzen dira. Espainiar eskalan eta Espainiar temporalidadean hausturaren aukera bukatu zen aspaldi. Eta orain, mahai gainean jarri da berriz, edo horrelako irudipen bat eman da, ezta? Baina Euskal eskalan, Nafar eskalan, hausturaren aukera hori, aukera bezala behintzat ez da inoiz desagertu. Erreferentzia hori beti mantendu da. Orain, azkenengo 2 urtetan, momentun batean, Euskal temporalidadea eta Espainiar temporalidadea eta 2 eskala horiek berriz bestela uztartu dira, eta bazirudien estatuan ere haustura baten aukera nagusitzen zela edo irekitzen zela. Orain esan dezakegu maila batean espejismo bilakatzen ari dela edo aukera hori nolabait mugatzen ari dela. Baina hau ere kontutan hartzea importantea da. Hau da, begirada ez da inoiz neutroa, ez da berdina ziklo luzei erreparatzea ala ez, eta ez da gauza bera eskala batean mugitzea ala ez. Hau da, eskala Espainiar horri kasu egitea edo gurean mugitzea. Niri itzen zitzaidan ideia hauek mahai gainean jartzea komenigarria zela azterketa egin ahal izateko, ez? Hipotesi nagusia. Nik mahai gainean jarri nahi dudan ideia da errosakon eta ibilbide luze samarreko aldaketak batetik eta erregimena eta bere aliatuen krisia bestetik uztartu direla lubaki edo aukera historiko bat irekiz Nafarroan. Hausturetarako aukera irekiz. Haustura pluralean erabiltzen dut, bestela batzutan haustura mitifikatzen dugulako eta kasik haustura bilakatzen dugu neguko jauregiaren harrera, ez? Eguna edolako, haustura singularrean baino askotan hausturak dira, erregimen hausturak, aldaketa hausturak, Emilioak aipatzen zuena paradigma haustura nik uste dut termino horietan nahi baduzue difusoagoa da, baina aukera gehiago ematen dizkigu horrek bestela pentsatzeko, ezta? Nik uste dut beraz, une irekian gaudela Nafarroan, une gatazkatsua, polarizazioa eta politizazioa areagotzen ari direlako, eta baditugu, azkenengo urtetan ireki dira hausturetarako aukerak, eta beraz hausturetarako potentzia handia atzematen da, baina hausturetarako zailtasun handiak ere atzematen dira.
Horregatik esaten dugu aukera irekia dagola. Ez dakigu zer gertatuko den. Kasik ezinezkoa da zer gertatuko den jakitea. Esan genezake azkenen urtetan gertatu den gauzarik nagusiena aldaketa gogoa jendartetik instituzioetara iritsi dela. Jauzi kalitatezko jauzi hori, ez da nola nahiko jauzia, jauzi historikoa da, hori da, esan dezakegu, Nafarroako azken urtetan gertatu den aldaketarik haundiena. Eta oso zaila da hori neurtzea aldaketa horretan gaudelako. Pentsa ezagun lehen esaten genuen alako toki batean ezin zen alakorik egin duela urtebete, hain zuzen ere duela urtebete aipatzen ari garen aldaketa etzeolako abian. Oso zaila da neurtzea duela soilik urtebete instituzioetan, eta hori azpimarratu nahi dut, hasi zen aldaketa hori. Aldaketa beste mailatan aurretik abiatuta eta aurreratuta zeolako, ez? Garaipen elektoral batek ahalbideratu du jendartean nagusitzen edo atzematen ari ziren aldaketa gogo hoiek, hemen nekeaz ere aipatu da, nekea eta ilusioa instituzioetara iristea, ezta? Hori da hipotesi nagusia. Hipotesi nagusi horren arabera, ez dago jakiterik zer gertatuko den. Hipotesi horretan nagusitzen den, diagnostikoan nagusitzen dena da talka. Egitasmo eta asmo ezberdinen arteko talka. Eta talka hori ez dago bukatuta. Esan ezagun episodio bat ikusi dugu, iazko hauteskundeetan, gehiengo instituzional berriak osatu dira, Nafarroako gobernuan zein udal gehienetan, baina ikusten dugu, gerora egin diren hauteskundeetan panorama aldatu dela. Eta bestalde ikusten dugu, aurreko erregimenaren indarrak ofentsiban daudela dagoeneko, lehenbiziko sok ura gaindituta, eta beraz, nabarmena da, areagotzen ari dela lehia hori, eta aurrengo hilabetetan gehiago, ez, areagotuko dela, ez da. Nola iritsi gara egoera ontara, ez? Importantea da, eta gaurko lehenbiziko saioaren helburua hori zen, ez? Aurrekariak nolabait aintzat hartzea. Esan dezakegu, azkenen urtetan, erregimen horren zilegitasunaren gainbera edo krisi handia gertatu dela. Zer da zilegitasuna? Azken finean izan da, erregimenak, atxekimenak biltzeko gaitasunaren krisia. Gero eta zailtasun handiagoak izan ditu erregimenak jendearen babesa lortzeko, ez? Errelato integratzailea nagusitzeko, gaitasun hori galdu dute, beste termino batzutan hegemonia krisia izan dela esan dezakegu, eta horretarako hori aztertu alizateko, igual oroitu beharko genituzke zeintzu diren erregimenare, zeintzu izan diren regimen foru bekuntzaren Espainiar konstituzioan eta Espainiar estatuan ongi uztartuta egon den, eta dagoen, zen erregimena ez baita desagertu, erregimen horren funtsak edo oinarriak, ezta, eta bere narratiban nagusitu diren ideiatanik bi azpimarratuko nituzke. Bi balore, bat ilusioaren araberako arrotasuna sortzen da, eta bigarrena beldurra, mehatxua, eta beldurraren arabera sortzen da ere erreakzioa. Erregimenak holako bi oinarri izan ditu. Ilusioa deitzen aldugu navarrismo del bienestar edo horrelako formula bat, hau da, Nafarroako oasisa. Hemen lotura badago ere komunitate autonomoan EAJak izan duen hildoarekin. Parekotasun batzu badaude, gero ezberdintasun haunitz, baina parekotasun ez, ze ongi bizi garen Nafarroan. Hori Miguel Santzi zenbatetan entzun dio, ezta? Hori zen Espainiari lotutako eta Europari lotutako Nafarroa horretan ederki bizitzea zegoen, ez? Hori izan da erregimenaren oinarri bat. Eta bigarrena, kasu Nafarroa arriskuan dago. Eta Nafarroa arriskua dago, eta arriskuak izan ditu bi maila. Bi kokapen edo bi jerarkizazio edo bi graduazio, igual esan beharko genuke. Beldur atabiko historikoa Euskadiren anexionismoa, kasu Nafarroa arriskuan dago, Euskadik jan nahi gaitulako. Eta horren bertsio esageratua eta anexionismo euskadianoa mamu horren bertsio gogorrena eta da. Historian zehar, eta etzegonean beste graduazioan zegoen, eta etaren borroka armatua desagertzen denean, esanguratsuki kostatzen bazai ere, segituan itzultzen da, regimena itzuli da bestelako beldurrari, ez? Euskera inposatu nahi gaituzte, oraingo bertsio postmodernoa inglesaren kontra doa aldaketa, hori ja ez da gaztelaniaren defentsa soila, orain ja inglesa da, ez? Inglesaren kontra doa aldaketa, eta bar, horiek izan dira,
nolabait oinarriak, ez? Baina oinarri horiek erori dira, azkenen urtetan, krisian sartu dira zergaitik. Krisi ekonomikoa, ustelkeria, jendearen nekea, giro horretan ilusioa hori pizteko mito hori Nafarroako oasisa erori da. Nafarroan ez da inongi bizitzen, eta hori ahuldu da. Eta bigarrena, hor ustelkeria paper eta gobernuan egon direnen arrokeriak ere izugarrizko eragina izan dute. Baina krisi ekonomikoaren efektuan nabarmena dira, Europaren ilusioa, estatuarekiko lotura ja ez da perzibitzen abantaia bezala, zama bezala baizik, baina beste esparruan ere eman diren aldaketak azpimarratu nahiko nituzke, hau da mehatxuaren, beldurraren oinarri horretan, ez? Batetik borroka armatuaren bukaera eta ezker abertzalean egokipena, eta egon diren aldaketa horiek sustengorik gabe utzi dute maila batean narratiba hori, eta beraiek ez badira konturatu ere, zen segitu dute berdin, konturatu ez badira ere, hor galdu dute jendearekiko loturarako aukera bat, eta gero egon dira aldaketa importanteak. Lehen Bisentek aipatzen zuen, hor Nafarroa bairen aldetik kultura politikoaren berrikuntza ere etorri zen, ados egon ala ez, baina hori nabarmena da, eta berrikuntza handia izan zen, eta oro har, abertzaleok azkenen urtetan aldaketa eta berrikuntza handiak egin ditugu Nafarroan, nafartasuna disputatzeko asmoarekin. Nafarroako bandera, Nafarroako nortasuna, guzti hori disputatzeko. Eta hori oso gauza interesgarria izan da, hor nabarmena izan zen adibidez 1512ko konkistaren urteurrenean, Nafarroako nortasuna eta historiaren eredua disputatzeko borondatea gaina arrakastaz. Kolokan jarritzelako narratiba ofizialak, ez? Orduan, agertu da, eta ja bukatzen joateko, erregimenaren posizioa gero eta itxiagoa, gero eta sektarioagoa, gero eta itxusiagoa zen bitartean, gero eta fundamentalistagoa zen bitartean, proiektu kontrahegemoniko bat osatzen ari zen, gero eta zabalagoa, gero eta anitzagoa, gero eta bizi gehiagorekin. Horrek ekarri zuen nolabait indar korrelazioaren eta narratiban arteko txoke horretan izugarrizko aldaketa. Bukatzeko nik azpimarratuko nuke azken finean diskurso kontrahegemoniko bat osatu dela azkenen urtetan, hau da bestelako Nafarroaren egitasmoa oso difusoa, oso abstraktoa, oso anitza, horregatik aukera egonda indar oso ezberdina biltzeko, batzutan faltan botatzen aldugu igual zehaztasun gehiago, ausardia gehiago, baina jakin behar dugu aldaketa posible eginda ezberdinen arteko akordioa lortu delako. Behar bada, aniztasun hori batzutan ez zaigu gustatzen, baina jakin behar da ezinbestekoa izan dela. Baina, eta bukatzeko, azken finean, nik esango nuke instituzioetara iritsi dela aldaketa bi arrazoi nagusiengatik. Lehenbizikoa, mobilizazio, aktibazio eta diskurso kontrahegemoniko potente baten indartzea gertatu delako azkenengo urtetan, eta horre ere eragile berriak agertu dira, 15M, Podemos, koalizio berriak eta bar, guzti hori aintzat hartu behar da. Hau da, mobilizazio ziklo batek ekarri du aldaketa instituzioetara, hori da lehenbiziko ideia, eta bigarrena, eta honekin bukatzen dut, gaitasun politikoa egonda ere eragile politikoen aldetik, norberaren estrategia eta aldaketarako aukera probesteko. Eta hori importantea da. Hau da, gaitasuna egonda mobilizazio ziklo bat aldaketa errealerako aukera bilakatzeko. Eta hori oso importantea da, historian ere ezagutu ditugulako beste olatu batzuk, baina olatu horiek, mobilizazio olatu horiek askotan ez dira bilakatu, edo ez dira lortu, edo zuten lortu horrelako aldaketarik. Eskerrik asko. Eskerrik asko izlariei, benetan aberasgarria, mamitsua, eta orain, galdera txanda izango dugu, badugu nahiko denbora gainera, hortaz, gonbidatzen zaituztet parte hartzera, eta hemen dauzkagula probestera. Bueno, nik galdera bat sortu zait, hasiko naiz ni. Azken asteetan edo, azkeneko bilabeteetan edo hiru izan ditugu hainbat notiziola gogorrak, ETB-ren seinalearen itzalpena, Iruñeko aurreskolen euskal lerro berri horien irekiera
prozesu horren geldiarazi duela epaileak, eta hor ikusi dugu edo nik uste ikusi dugula eskuinaren boterearen jarraipen edo jarraikortasun bat. Historikoki edo zakite noraino horrela den, edo zakite rabieta bat den, edo zakite ze irakurketa egiten duzuen zuek historia ezagututa. Irundako galdera. Nik erdi txantxetan, erdi serio esan ohi dut lagunei, eta esan ohi diet, gobernu berriarekin lortu duguna dela gobernua bera oposiziora pasatzea. Benetako boterea oraindikan erregimenaren indarroien eskuetan dagoelako. Eta hor ikus dezakegu, noski, Nafarroan zer nolako baliabideak dituzten komunikabideetan, bai telebistaren bidez, bai paperezko euskarrien bidez, eta baita ere nola beraien eskuetan duten Madrildik datozkien laguntza mota guztiak eta instituzio judizialekin edo ministerioen bidez, eta orduan hor badu. Nik ez dut uste bakarrik alako rabieta bat denik, baina bai adierazpen batzuk ze indarra duten eta kontuz ibiltzeko. Ni ez errepikatzeko Bizentek izan duena. Hori ohikoa da. Hasieran ni aipatu dut, aldaketa da, aldaketa politikoa, baina ez aldaketa sozioekonomikoa. Eta kanpoan gelditu diren alderdiek eta zituzten baliabide guztiak ukiturik gabe daude. Orduan, hori normala da. Agian ez dugu, aipatu ez duguna da, normalean aldaketa bat edo iraultza bat ematen denean, astutzen zaiguna da, horrekin batera zer sortzen den ere aztertzea. Eta iraultzarekin batera sortzen dena da kontra iraultza. Horrela izan da. Eta justu iraultzak bukatu direnean, aipatu diren kasuetan, hor daude, indar kontra iraultzaileak justu egin dena desegiteko. Alden guztia desegin, ziurazki ez, horrela sortatu da. Orduan, hemen gauza bera, elkarte ekonomikoak, dezakezue, enpresarioen elkarteak. Bitxia izan arren, sindikalismo munduan, ze zatik eta zeren, orain arte, paradigma hori aldatu arte, beti sindikalismoa modu orokorrean erreformista zen iraultzailea edo bultzatzen zutena aruntzazi joan. Baina gaur egun ni gutxienez, sindikalismoaz landu dudana, hori garbi erakutsi zidan bi sindikalismo mota dagoela eta bat hobetu ibiltzen dela sistema honekin eta ez sistemarekin, orain arte izan den sistemarekin, edo transizioarekin batera sortu zen lan harremanetako eta harremanetarako sistemarekin, eta ez erreforma edo iraultza edo austura arriskutsu baten alde. Hori sortatzen da, orduan, zer esanik ez telebistaz, kasualitatea, ETV moztu zen kanpaina hasi baino lehenago hemen. Zango dira, eta nola zemotako eztabaidak izan daitezke hemen, edo gutxinez esateko planteatzen ari diren eztabaidak eta egiteko politika moeta hau, ez dugu gustoko negatik, ez dago modurik. Ez irratirik, ez egunkaririk, hortan ere salbuespen badugu, baina ezin da alderatu. Nafarroan ez dira bakarrik hemengo egunkariak irakurtzen dira toki guztitakoak. Eta nik oso poderia handia dute, horrela izan delako. Orduan nik suposatzen dut, gobernuan eratu zenean, imaginatuko zutela justu sartu edo gauzak egiten hasi bezain pronto, horren kontrako jarrerak sortuko zirela. Beti hasieran galtzailea gelditzen da pizka bat grogi, nokeaturik, baina handi gutxira azten dira gauzak berrantolatzen. Eta aipatu diren kasuak, garbi daude.
badira gai beroak eta hortik ez gara pasako, edo ez gara hain erraz pasako. Hori normala da, eta hemen ikusten da, lehen esaten nuena, ikusten ari direla bi bloke, bi talde ezberdinak, ez homogeneoak, baina hori nik uste dut ondo dela, ikusteko non dagoen asuntoa. Gobernu honen aldeko botu guztiak esan dudan bezala ez dira ez garbiak, ez kontzienteak, ez pizka bat erreazioaren gatik izan da. Eta hori mantendu behar da, esanez hor daude, hor jarritzen dute. Hor jarritzen dute, ez dut pasanai komentatu gabe, joan egunean, Diario Navarra honen, egunkari honen zuzendaria hil zela, eta izan da beste bat, transiziorako funtsa eman duen persona bere izan zen, funtsa demokratikoa, hau da txistea. Funtsa demokratikoa. Eta, hori kate, ez dakit, telebista normal batetan, egiten dituzu bidiru programa, zer gertatzen da persona honekin, mesedez, zer egiten duzu, gure berria maitatuan zerbait idazten oso ondo, baina irakurtzen dugunok. Eta hor nabaritzen da, falta zaigula kultura berri bat egiteko, eta bakarrik aldaketa politika bat, trinkotasun handia. Iniziatiba eta ekimen asko eta denbora behar da hortako, baina egin behar da, ez dakit irakurri zen uten, ja honekin jarraituz, joan egunean Juan Mari Larrartek berrian justu aipatzen zuen artikulu batetan nola dagoen, euskal kultura eta azken finean, hor dagoena, hori da, baina zer egin, ikusi behar da, baina egin bai, eta alde hortatik haiek, frankismoan menderatu dutelako dena, gero ere badute, ezin duzu imaginatu, gaur bertan, administrazioan zer resistentziak dauden, gobernu honek gauzak aurrera eramateko, eta ez dira ikusten, ez dira frogatzen, normaltzat hartzen dira, baina ezin duzu imaginatu, batek agian pentsa dezake, abiadura motela darama gobernu honek, bagian bai, baina zergatik, batzutan horrela ez delako ikusten, baina beste batzutan, galga handia hor dagoelako. Galdetu udalean, langilei, gintzutin duenaren gatik. Hori normala da, baina ze tamainako erresistentzia dagoen, agian publikoak ez daki. Ezoek, modu orokorrean. Baina hori normala da. Bigarren Errepublikarekin gauza bera sortatu zen. Florenek aipatu du ekolosio bat, hor dago, olatu edo guain handi bat, baina 2 urte barru, bere baliabidekin antolatu zuten nire ustez garai horretan izan den alderdi politikorik modernoena, propaganda aldetik, antolakuntza aldetik, eta niz eta hori gutxi izanik, orduan ja 56an antolatu zuten beste gauza bat. Hor dago, iraultza kontra iraultza, reforma edo austura eta ez reforma, likidoa batek aipatu dere, horrako, orduan normala da, oso normala. Asuntoa da, hori jakinda, edo hori ikusita, zer egin, hori da. Nire iritzia, abiadura gehiago jarri. Gaiek sartzen direnean gobernuan, sartzen dute 5. Eta gero, etortzen direnek, badituztela urte desegiteko hor egin duguna. Baina hori da nire iritzia, hori egin behar da, dena askartu. Ni azkenengo ideiarekin erabat ados, azkartu behar da, eta gatazka polarizazioari beldurrik ez, aldaketarik ez baitago polarizaziorik gabe, ezta? Ni bi kontzeptu, bi kontzeptu ekarri nahiko nizuz, eta uste dut gaurko saio, orain saio honetan, eta aurrengoetan ere baliogarria direla, ez? Bigarren mai inguruan gainera hori da funtsa maila batean. Nik uste dut erregimen kategoriak balio dula gauza hauek aztertzeko, ez? Bereizten dugulako gobernua da udalena, gobernua da Nafar gobernua, batzutan tentaldia dago, eta hori da poterea, eta poterean balin bazaude dena egiteko aukera duzu.
gezur hutsa, ez da egia. Erregimenaz hitz egiten badugu da, erregimenak hobeki deskribatzen duelako boterearen maparen konplexidadea. Eta konplexidade horretan, erregimena zer da? Erregimen da indar korrelazio baten kristalizazioa, horren zehaztapena, horren sedimentazioa. Eta azken finean, indar korrelazioa zer da? Indar korrelazioa da, zuk duzula egunkari txiki bat, edo irrati txiki bat, asko kostatu zaizuna egitea, eta beraiek dutela botere faktiko bat, egun urte baino gehiago dituna, izugarrizko eragina, Diario Navarra, edo indar korrelazioa zer da? Beraiek dituztela telebistak, eta zuk ezin duzu ez da ETV ikusi ere, ez da egin, ezin duzu. Indar korrelazio materiala da, aldaketaren alde egon daitekela enpresari txiki batzuk, kooperatiba batzuk, ekonomia soziala, eta enpresa handi guztiak eta multinazionalak aldaketaren kontra daudela. Errealitate material hori hor dago eta gainera ideien munduan indarrak ez daude batere parekatuta. Batzuek izan dituzte baliabide guztiak eta urte guztiak nahi izan duten zentzu komuna nagusitzeko, eta zuri hori aldatzea kostatzen zaizu izugarri eta askotan erreakzioan zaude, zaila delako horri buelta ematea, ez? Nik uste dut, erregimenak ematen digu, erregimena da sindikatu batzuek patronala eta gobernuarekin izan dute privilegiozko harremana, Diario de Navarrak duen eragina, hori dena da erregimena. Emiliok esaten zuena, jende asko instalatuta administrazioan neutrala ez dena, batzutan pentsatzen dugu administrazioan dagoen jendeak zerbitzatzen duela edo betetzen duela arduradun politikoak ematen dizkioten aginduak. Batzutan bai, eta beste batzutan ez, orain udaletxetan dagoen jende asko horretaz ez bazekien orain konturatu da. Sabotajea batzutan ez evidentea, baina sabotajea. Orduan, nik uste dut errealitate horri erreparatu behar zaiola. Horregatik erregimen kontzeptua nik azpimarratuko nuke. Eta bigarrena, subordinazioa. Subordinazioa da azken finean, eta hori ere lehen Emiliok aipatu du, eta azken finean gu ez gaude Nafarroa, jendartea, baita ere instituzioek estatuarekin duten harremana, nahiz eta paktismoaren mito hori, ez da berdintxoen arteko harremana, eta kultura politikoa eta jendarte bezala, nola baita esateko, Gran Guayomina dago gure etxe gehienetako egon gelan sartua. Iñaki Perurena gure nortasuna hitz egiten ez dago Gauero, Madrilgo edo Kordobako egongeletan, hau da, hori askotan aipatu da ez, isuria edo informazioa edo informazio kulturala edo isuri edo transfusio kulturalak argi dago ura bezala goitik bera doa eta gu behian gaude. Guri erortzen zaigu, Madriletik erortzen dena, baina guk ez ditugu gure mezua kolokatzen, ez gaude parekotasun horretan. Horrekin, nire uste dute, aitzakea egon daitekela, eta ezin dugu ezer egin, ez da derrotista izatea ez, baina edo zein aldaketa aurrera emateko, ilusioa ongi dago, baina ilusionismoa ez. Ilusioa, baina jakin behar dugu, zailtasun handia daudela, zen diagnostiko hon bat egiten ez baduzu, Osiak egiten zuen galdera ez, erreazio hori prebisiblea da, eta baina jakin behar, nire ustetan, Nafarroako eskuina oraingoz ez da mobilizatu, ez dut zenizo izan nahi, baina nire uste Nafarroako erregimena egon dela tanteatzen orain arte. Osea, ez du kontraofensiba horkoak ez dira oraingoz mobilizatu. Ari dira saioak egiten, baina orain etorriko dira eta denbora dute, eta batez ere, nik uste dut, beraiek ikusten balin badute aldaketaren blokea berez ez dela zatikatzen edo ez dela hultzen, ofentsiba ez da nola nahikoa izango. Beraien ikuspegian, beraiena den zerbait kendu diegu. Eta hori oso normalean privilegioan beti, privilegio bat izan baduzu beti eta momentu batean sentitzen baduzu kendu egin dizutela, reazioa izugarria da, izugarria da. Badaude galderak. A ber, hemen. Mikrorik badago? Ezakigu. Mikrorik ez?
erabaki du hau eta hori egingo dugu eta nire egiten. Ez? Hori da, nire ustez, hemen planteatu behar zen aukera nahiz eta desadostuzun horiek egon. Orduan, entzuten dugu, hori, erregimena eta eskuina eta ezkerra ongi nabarmentzen dela, gaur egun, aipatu zu ustelkeria ere, aipatu nahi dut Arostegiaren promotoreak nor diren, Nova Caixa Galizia, erreskatatutako bankoak, Sikabeia diren... Barkatu gauza bat, oso gai mamitsua iruditzen zait, oso. Bai, Arostegiako igual proiektuaren inguruko debatea edo sortu daiteke igual bigarren mahai inguruan edo bai. Historikoki, nola kokatzen duzuen hau pelikula honetan. Bai. Agian bukatuko dut galdearekin ez. Bigarren partean nahi baduzu gehiago sakonduko dugu, baina kontatu duzuen historia horretan eta planteatzen den, ez dakit, ikusten dut aizadetela oso ongi bereizten, ez, eskuina eta ezkerra eta non dauden hemen polarizazioak Nafarroan, baina Gaztanen argi dago, hori ez dagoela hain argi eta... Esandako ezakit komentarioren bat, baina hori oso gai mamitsua denez, gehiegi sartu gabe. Ez dut gauza berezirik izan behar. Agian itxegiterakoan badirudi bi polo do indarra bi tokitan daudela, baina nik oso garbi dut oso heterogeneak direla, bai, toki batean eta bestean. Eta kontraesanak hori larria da, baina badira ere, eta ez nahuela harritzen. Beste gauza da zer egin behar zen edo nola funtzionatu, ni dudarik gabe beste modu batez egin izan dituzken gauzak. Baina historikoki horrela da. Nik aipatu dut bigarren errepublika, hasi bezain pronto dena demokratak eta republikaren aldekoak izanik, denek bere ideia propioa, ideia berezia zuten nola egin nekazaritza erreforma, normala da. Egin behar dela bai, baina noaino, osea, niretzat ez da arraroa, baina sortzen den, mina eta segon eta sondia da. Hori nola kudeatu hori interesgarria da, zer egin behar zen horretan. Ni lehen aipatzen nuenean erregimenaren kontzeptua interesgarria iruditzen zaidala, ez, esaten nuenean, nik uste dute erregimena maila batean erregimenan gaude. Ez da bakarrikan erregimena dago. Erregimenarekiko hausturak nor bere buruan ere egin behar ditu eta bere jardueran nik uste dut hori kostako zaigula, ez? Nik uste dute nabarmena dela erregimenaren irakurketa berdina ez dutela egiten aldaketaren aldeko indar guztiek eta naizta terminologia berdina erabili gauza ezberdinak esaten aldira, ez? Nik hori, lehen esan dut, nik hori eta badakit kontrasan batekin talka egiten duzunean zuzenean, behar bada zure sensibilidadea beste bada, eta normala da, erabat ulergarria da, ezta? Baina aldaketa Nafarroan gertatu da, hain zuzen ere, ezberdintasun hoiengatik. Ezberdintasun hoiek elkartu gabe, etzen aldaketarik egongo. Orduan, niri ere gustatuko litzaidake paketea erostea inolako pegari gabe, kontrasanei gabe, ezta? Bueno, ez dago, paketea erosten duzu kontrasanekin. Horrek ez du esan nahi kontrasanak jan behar dituzunik, ez? Baina bai, jakin behar dela, irakurketa horiek beharrezkoa direla ongi kudeatzea, ez? Nabarmena da, aldaketaren aldeko indarrek kontrasanak dituztela. Arostegiaren inguruan, euskalgintza aipatuko dugu arratsaldean, baina euskalgintza maila batzuetan, aldaketaren aldeko indar batzuek, esaten dute, han ez dela aurrerago joan behar, obsesio identitarioak direlako. Eta esango diazuen nola bereizten den mezu hori erregimenaren mezutik, ez bada mezu bera. Orduan, erregimen bat aldatzeko batzutan erregimenaren esparruan hanka bat duzu, edo dute batzuek. Orduan, nik uste dut hori
ongi dagola, eta horregatik hasieran aipatzen genuen aldaketaren inguruko hausnarketa bat ez da esatea aldaketa, bai, ala ez, aldaketa perfektua edo aldaketa zapuzketa handi bada eta ez du ezertarako balio. Graduazio guztiak aintzat hartu behar da, horregatik alako ez da nik uste dut aberasgarria direla, ez? Kontrasanak daude, hausturak eta jarraipenak ematen dira, krisiak, haserreak, hori hor dago, eta bai, atzematen da, erregimenaren itzala, nik hori personalki ere ikusten dut, erregimenaren itzal hori oso potentea dela, baita aldaketaren esparruan ere bai, eta hori mai gainean jarri behar da, ezta? Baina testu inguru horretan ere kokatu behar dugu, aldaketarekiko jarrera positiboa ez da akritikoa, kritikoa da, kasik inorkez, nik uste dut inorkez dizula Nafarroako aldaketaren alde hitz egingo, inolako kritikari gabe. Ez da gobernuan dagona ere, nik uste dut hori dela errealitatea. Bueno, besteak beste anitza delako, ez? Nik uste dut hori mai gainean jarri behar dela, eta etorkizunerako nire iritzi pertsonala da, ados nago, hausnarketa horrekin, hausturak egin behar dira, ausartago ibili behar da, eta urrats gehiago eman behar dira, zuzen ere, erregimenaren itzal hoiek gainditzeko. Baina hori ongi egin behar da, zen hori egin behar da, aldaketa arriskuan jarri gabe, zen aldaketa, esan nahi dute, ez kontuaz da esatea, hau ez galtzeko beldurra dela eta ez gara ausartuko kritikatzen, bai, kritikatu behar da, baina jakin behar dugu, batetik hemen esan da, aldaketa ez da itzuli ezina, edozein momentutan atzera egin dezake, ez da, baina gainera, segunetan olako deatzen dugun, igual aldaketak porrot egiten du, ez kanpoko presioen eraginez, presioen eraginez, baina ez horrela, hau da, erregimen zaharraren aldekoak berriz irabazten dituztelako hauteskundeak, baizik eta aldaketaren blokea apurtzen delako, eta tragedia bat litzateke aldaketaren blokea apurtzea. Horrek ez du esan nahi dozen gauza justifikatuta dagonik, baina eta gaurko begirada historikoak esaten digu horrelako koalizioa, zen koalizio bada ezentzu tradizionalea, baina bai indar metaketa ez dirala erraz eraikitzen, besteak beste, harreman historik, gaur egun aldaketaren indarren arteko harreman historikoak ez dira arrosazko bideak izan, oso harreman konplexuak izan dira, beste giro bat dago, eta hori zaindu behar da, nire ustetan. Ez akritikoki, ez, baino zaindu. Labur, aipatzeko hori, indar ezberdinak gaudela, indar metaketa hori gertatu dela, eta jarrera ezberdinak egon daitezkela, arazo orokorrei begira baita ere. Batzutan akordioa lortu dira, beste batzutan kilikolo, baina arazo zehatzak, zonalde batekoak eta gertatzen direnean, ez da bakarrik alderdi edo koalizioien ezberdinen arteko ikuspegi ezberdinak. Ez da hori bakarrik, gainera zonalde horietan ere normalean, naiz eta indar batekoak izan edo beste batekoak izan, normalean sortu hoi dira, eta hori historialari gisa esaten dute. Sortu hoi dira hor normalean, horren inguruan interes mota bat edo beste interes mota bat dutenen artean, sortzen dira baita ere talka horiek baina eta askotan ez dira izango segurazki nori eman dioten botua edo baizik eta beste eguneroko kontuetan eta hori ere kontuan hartu behar dugu gauzak aztertzeko orduan. Nik bestalde arazo horretaz eta ez dut pertsonalki ez dut ezer ezagutzen ez dakit nola doan eta oso gutxi ulertu dut zer gertatzen ari den hori, baina hori beste kontua da. Euskal Herri osoan Podemosek hartu den indarra, horren inguruan jakinen nuke bizka bat ze esplikazio ematen diozuen zuek, alderdi berri batek, alderdi zahar eta potente baten inguruan nola sortu den hori, eta batez ere Nafarroan ze eragina izango duen etorkizunerako, mapa politiko berri honetan.
Alakoak gertatzen dira, ez da ematen du mailan dagonari beti dagokiola baloia kanpora botatzea. Aurrekarien inguruko saioa da. Esan nahi dut, egun osoa dugu gai horietaz hitz egiteko, bigarren mai inguruan erregimen aldaketaz hitz egingo dugu, eta igual azkenengo hauteskundeen emaitzaz hitz egiteko aukera egongo da, ja arratsaldean euskalgintzari buruz, ezagit, igual komeni da denbora badugu, orduan norbaitek galderak egiten baditu aurrekaria, osea, berez saio honen gaiari buruz lehentasuna igual ematen diogu, eta denbora balin badago, erantzun dezago, ni erantzuteko pres nago, gogoa ere bai, eta bigarren mai inguruan ez nago, niri mesede bat egin diatzu, honetaz hitz egiteko aukera eskainiz nola baitez, baina iruditzen zait, hemen gaudela begirada historiko hori egiteko, eta igual horretarako igual denbora utzi, eta galderarik edo iritzirik ez badago, hemen gaude denon artean abantaila hori badu, hau ez da kurso konbentzional bat, ez? Denon artean erabakitzen duguna egin dezakegu, denbora dugu, baina igual, iruditzen bazaizue, igual aurrekari historiko inguruko hausnarketarik balin badago horri lehentasuna, eta gero bestela gustu handiz erantzungo genuke horretara. Mikrofonoa, bai, hemen... Bai, eskerrik asko, guztioi. Nik aurrekari gisa plantatu nahiko nuke, nez eta gaur egun ere plantatuko dunari buruz hitz egin dezakegun. Zuen ustez, zuek nola baloratuko zenukete herri mugimenduaren papera aldaketa albidetzeko orduan, ez? Hauteskunden aurretik, ez, hilabete luzetan eta herri mugimenduak bere 11 espresiotan, klasikoak izan daitezkenak, euskalgintza adibidez aipatzearren, baina baita berriagoak, forma berriagoak zeukatena, Nafarroko kutxaren usteldura guztia eta ustelkeria guztia agerian utzi zuen mugimendu hark, nola baloratzen duzu, ez? Horrek guztiak eduki zuen papera, eragina, lagundu zuen, nola baloratuko zenukete? Mi esker. Ez da erraza neurtzea zein eragina dituen edo dituzten horrelako ustelkeria kasuek eta besterik gabe ikusi beharko genuke zer gertatu den joan den igandean, ez da, ustelkeriaren horretan buru belarri edo kopetaraino sartuta gizartea eta lata guztiz ere, baina nik uste dut, bai, igadura horretan, elite horren igaduran eta bere pisua izan du, beraiek ere, suposatzeko da, nik ez dute zer atzeman, baina suposatzeko da elite, aipaturiko erregimeneko elite horren barnean eta horrek arazoak sortu zaizkiela eta sortu dizkiela eta dudarik gabe nekadura jendearen neke horretan gero hori gutxienez gobernua aldatzeko botuak emateko orduan naiz eta maila horretan eman da, suposatzeko da, ustekoa da, bere garrantzia izan duela orokorrean. Dena den, bueno, hor, ez dakigu. Nik uste, historikoki gizarte mugimenduak duela 35 urtetik ona, aldaketa handiak izan dituztela eta ibilbide oso ezberdinak. Nik izango nuke Espainian desagertu zirela. 86 arte, tanen kanpaina zela eta hori izan zen agian berpisteko puntu bat. Horren, transizioarekin batera, Euskal Herrian ezik, gizarte mugimenduak apaltzen dira. Edo apalduak izan ziren. Edo desagertzeko bultzatzen zituzten. Euskal Herrian ez. Noski, 80. hamarkada dago gizarte mugimenduak gero
35 urte beranduago aztertzen baditugu, alderatzen baditugu, ez dute zer ikustekorik. Lehen aipatzen nuenean, aldaketa sakonak eman direla orokorrean, horretaz, oraindik zaila da jardutea noraino iristen den. Krisialdi ekonomiko urak, 86an bukatu zena, nire ustez, moztu zuen orain arte iristen zen orokorrean diote. Gizarte mugimenduen nortasuna, ebilbidea, prozedura eta batzuk desagerturik gelditu ziren. Beste mundu berri batetan iristera, joan gara. Sindikalismoa baita, zeren azkenean langileria biologikoki erabat ezberdina da. Eta lan harreman berriekin, hemen jendea badaki honetaz ere, baina, eta esango dizuete, espero dut, baina ez dago langile kulturaren jarraipenik, moztu egin da, 80. hamarkadan. Orduan, gauza berri baten atarian gaude. Gure kasuan hor daude mugimendu batzuk. Orduan, zer atera daiteke handik eta gero sortu diren beste... Nik uste dut, ez legitimotasunaren aldekoa jo dutela, hori izango zen nabarmenena. Ez dakit horrituko zareten, baina azken hauteskundetan eta presidenta zen Barzina eta... Ja zen izugarria, tabernetan edo zintokitan, niz eta zu ezaguna ez izan, jendea gazten zen hori, ireina botatzen. Orduan, gizarte mugimendua lehen bezala, nik ez dut formalki ikusten, baina bai garrantzia handi ematen diot, suertatu diren gauzek, duten eta izan duten eragina, toki askotan, naiz eta lehen bezalako gizarte mugimendurik ez ikusi, eragin handia izan dela. Gero hemen gelditu diren zerbait, euskalgintzan, gure sindikalismoan, eta hor bere esparruan lan hori eginda. Toki askotan lan hori naiz eta oso gokaturik izan, ikuste dut, ez legitimazioaren kontrako indarra handia eman diotela. Ez dago bakarrik hemen telebista, botu emaileak, eta besteak ustelgiritan sartutak. Badago, ekintza zibila asko. Eta gian, gero Espainian berpiztu direnean gizarte mugimenduak hemen ez ziren hainbeste berpiztu, baina beste modu batez aldaketaren aldeko edo horren kontrako edo gaitzesteko ikusten zen guztia indarra handia dago eta zegoen. Eta gaur egun suertatzen da, ez daude gizarte mugimendu handiak, baina desauzioak direla eta tipen kontra ez dakit zer, solidaritate, badira multzo asko, dakit zenbat zentzuk, eta dena militanteak ote diren, edo jendea, baina gizarte zibila hemen ez da hilda. Eta horren guztia dudarik gabe izan zuela. Aukera badugu orain aldatzeko. Eta hori guzti sortatu zena. Hora, justu, zein nola egiteke da hori, interesgarri izanen da. Nik esango nuke, lehen saiatu naiz, denbora erlojoaren kontra nengoen ja, nik esango nuke herri mugimendu, herri eragile, zen batzutan kontzeptua ezakit asko laguntzen duten, zen eragileak ere, batzutan individuala, kolektiboak, jendea elkartuta, baino gaur hemen, bihar hori sareak ere existitzen, herri jendarte zibila batzutan esaten dena, aktibazio hori nik uste dut erabaki horra izan dela aldaketanako. Hor humus bat edo sortu da hor, zentzu komunaren lehia hori, eta hori gero instituzioetara iritsi da, han ere beste asmakizun bat egon delako horren kudeaketa politiko-instituzional, elektoral, deitu nahi zuen bezala, ez? Baina nik ezin dut irudikatu bigarrena lehena ari erreparatu gabe. Nik uste dut etzela gertatuko, eta hau aurrekarien inguruko hausnarketa da, baina baita ere etorkizunari buruzko hausnarketa da, ez? Norbait pentsatzen badu, jendarte zibilak edo herri eragile horiek egin zutelan beren lana eta orain kudeak eta instituzionalaren unea dela, igual aski da begiratzea
kontraofensiba, erregimen zarraren kontraofensibak, zegarra, orain upeneko deskubritu duten nola, praktikak egiten dituzten nola sustengatzen diren pankartak, orain arte ez egiten, baina orain ikasten ari dira, eta zer egiten ari dira aldaketaren gobernuen kontra? Herri mugimenduak, herri eragileak, mobilizazioa, pankarta, konzentrazioak, justu errepertorio hori beren ganatzen ari dira. Pista bada, hau da, beraiek ederki dakite baita dituzten baliabide guztiak izan da ere, zutuzu diarioen Navarra tala ere behartuta sentitzen zara pankarta erabiltzera. Hori izan da. Orduan, nik uste gure ikuspegitik esan, beraiek hori behar badute beste tresna guztiak izan da, gure aldetik pentsatzea aski dela gobernuak eta instituzioen kudeak eta inozokeria handia litzateke. Nik uste asmakizun irakurketa historiko hori egin behar dela, ez? Eta laburki bada ere, nik hemen ateratzen ari dien eztabaida batzuk, nik esango nuke munduko ezkerra eta munduko mugimendu eta sujeto eraldatzaileetan punta-puntan dauden eztabaidak dira, ez? Hain lehengunean elak antolatuta Pablo Solon Boliviako ministrarioi bat zegoen, eta kontatzen zigun, bera nahiko kritikoa da Evo Moralesen gobernuarekin, oso irakurketa kritikoa egiten zuen, baina kontatzen zuen bere ustetan nola iritsi ziren gobernura, eta beste ñabardura askorekin, baina prozesu bera kontatzen ari zen, ari naiz brotxa lodian, berak esaten zuen, jendarte zibilaren nekea eta mobilizazioen gatik lortu zela giro bat, eta gero batzuek giro hori kudeatu zuten termino elektoraletan, gehiengo bat osatuz eta bar. Eta horren konturatzen zara, herri mugimendua, jendarte zibila, eragileak, gobernua, erregimenak, eztabaida hori hemen dugu, Bolivian dute, hau da, eta nik hori azpimarratuko nuke, niretako naizta kontrasanak izan, eta kontrasanak ditugu oso pozgarria da, azken Nafarroako 50 ez dakizen bat urtetako eztabaida nagusia, ez baita izan aldaketa instituzioetatik ere nola egin, baizik eta nola erresistitu eta nola protestatu. Hori zen gure eztabaida. Gure eztabaida zen, batzutaina kasi pentsatzen duen, ez dakit gobernura iritsiko garen noizbait, baina nola protestatu, nola aldatu gauzak. Orain, planteatzen diogu gure buruari, nola aldatu dena instituzioetatik ere. Eta orduan, nik uste dut hori bihar ere galdu daiteke, esparru hori ez da, baina oso aurrerapen handia dela, eta aurrekariei begiratzen badiegu, nik uste dut estimatu behar dela lortutakoa asko kostatu zaigulako, ez da. Bai, nire galdera bai historikoa, bai, hemen Iruñeriko zentrismoak jota edo gauden ez denok, ez? Ez daki, igual Emiliok aipatu du hemen aldaketa politikoa gertatua pesoeri gabe eta hori inonez da gertatu beste komunidad erkidegoetan edo, baina hemen Iruñan, Nafarroan ere badago zonaldi handi bat non hori ez da posibilizan eta ez da posibilizanen epe luze batez, eta bada herribera, eta nahiko ongi ezagutzen duzuen denok herribera. Zergatik, hori da galdera historikoa, nola iritsi gara horretara, ez? Eta konpontzeko biderik baldago? Labur, ur sakonak dira, oso sakonak. Ez da, 2 minututan gauza izateko gainera ez daude garbi. Baina horrela, bapatean zaitut. Nik uste dut herriberako arazo ez dela bakarrik, beste tokitan ere, irakurri Iruñako datuak. Hor daude, egin batuketa eta genketa. Baina dudari gabe, kultura politiko aldetik herriberan beste modu batez funtzionatzen da. 2 gauza labur. Bata nire ustez, ara sartzen ez direnak edo sartu ezin izan dutenak agian ahaztu zaie, kultura demokratikoa ez hitza gustatzen, kultura republikarra, laikoa, aurrerakoia, herriberan egon zela, errepublikarren artetik oso zabalduta eta langileen artean baita. Ezin da sartu beste proposamenetatik, ezin duzu haiek esan begira, hau da horrela, ez, defendatu behar dena da. Edo kultura hori landu beharko zen, esan ez, defendatzen duguna,
zu zeuk hemen edo hango kultura politikoan defendatu zela. Jartzen didazu, Iban, aurpegiaren gatik azaltzen ari naiz liburu itxita bat bezala. Zarenteratzen. Hau da, autonomismoa, Euskal Estatu bat lortzeko, errepublikarre defendatu zutela. Errepublika suposatzen zuen aurrerakotasun guztia, errepublikarrek defendatu zutela. Tarduan joaten baten bat, pentsatuz, beste pensamenduekin, konbentzitu nahian, ibiltzen bada, eta ez badu lortzen, ez da enteratu. Identitate puntuak ez dira horiek, orokorrean. Beti izan dira nazionalistak tuteran eta herriberan, badakizu. Martillan, tuteran bertan eta bar. Baina nik uste dut alde batetik gaizki planteaturik izan dela, norbaitek horrela ikusi badu, bagoa zara hemengo zera, eta hori ikusi dugul, 70 markadan, 80 orain ez, baina hor dago poso bat. Bigarrena, eta ez dut eztabaidan sartu nahi lehen, nik uste dut hemen sortu dela Nafarroan indar politiko berri bat, nire uste apalean, gaizki ibili dela gauza garrantzitsu batekin. Hau da, Nafarroako aldaketaren aldeko mugimendua lideratzeko ez bakarrik grina, baitzigitan bururik, falta izan zaiola. Burua izan balu, asunta da oso erraza, adibide batekin ulertuko duzu, Iban. Bigarren Errepublikan lehen aipatzen genuenean Zeda eta horre alderdirik modernoena zela eta Zedak ez zuen propagandarik egiten etxarriaran atzen. Zeren oso ondo banaturik zegoen, karlismoaren zonalde garrantzitsuenak, hoieia gureak dira, eta orduan, ezkertiar eta republikari irabazteko egin behar duguna da, karlismoak eragina ez duen tokian. Prozesu sakon eta luze bat lideratzeko hitz egin behar da. Eta gauzak ondo antolatu epe erdi batetarako. Eta indar gehiago egin dezake, indar berri, politiko berri horrek, milagron edo fiteron, bildu joaten dela baino. Edo joango balitz baino. Baina hortarako, heldutasun, nire ustez, heldutasun asko falta dela. Denok batera, hemen egin dena, irauteko eta luzatzeko. Gertatu dena izan da pantuflada bat, nire ustez. Erregiminaren kontra jotzen dugu, baina, irabazi dugu, baina hau paritu dizkiegu 3 senatari eta diputatu bat. Lidergo hori edo lidertza hori nire ustez uko edo ez da ikusi edo nik bakarrik ikusten dudalako. Orduan, amankomunean jarri behar dire gauza asko, eta historikoki ezin bada, Buñolera joan, gehiengo bat izateko, edo izatera, landu behar da indar politikoen artean nola banatu lana. Zeda eta komunion tradizionalista. Azken finean, gehiengo absolutua, 36an, 33an. Azaltzen dut bitin bat. Bueno, iruditu zait... Barkatu, bai. Bai, horregatik, bai, hemen aurrean. Bai, bueno. Berdin zaite. Bueno, Nafarrez garen aintzat, gako batzuk buta dituzuen, mai gainean, eta ni, bueno, 3 azpiratuko nuke nire galderak formulatzeko orduan, ez? Alde batetik ados nago Emilioekin, esan duenean, lehagoi hamarkadan apurtu zen logika bat, lagileen aldekik, eta aurreako egin
defensak egiteko aldetik logika bat apurtu zen, borrokaen aldetikan eta hori. Gero beste aldetikan izko esan dut Nafarraren garaipena justo izan dela, eta Florenek esan dut behar dugula, prozesu hau ondo kokatzeko behar dugula begi luzeak, eta orainaren kontzeptuatik ategitea, ez? Hori guztiak biltzen, nik galdeteko nuke, gaur egun, zein diren aldaketaren aldeko dauden indarraren arriskuda nagusinak, ez? Nik kanpotik ikusten, kanpotik Euskal Herria ikusten, Gipuzkoatik ikusten, batzuetan ikusten dela, dena oso harina egin nahi duela. Osea, ea ulertzen dugu, nik ador nago ausarta izan behar gaela, baina aldi berean ezin dela denak 4 urtetan lortzea. Eta ezkerriaren askotan izan duen akatsa hori izan dela. Nahi dugu 4 urtetan denak burutzea, eta hori ez da posible. Jakin behar dugu kontrasan horiekin bizi izateak. Eta beste aldetik da, gu eskatzen baldin badugu, ausartua izan behar garela, baldago indar sozialak atxetikan, poderean dagoen personak sentitzeko atxean babesa hori. Ez que indar sozial hori gabe, zaila da, poderean dagoen, edo gestionatzen nahi diren politikoen edo gure jenteak aurrera pasok hori ematea, ez? Hori. Bai, agian, igual, bigarren mahai inguruan hobeto landu daiteken gaia da. Bai, uste dut baietz, eta hemen igual kutsu historikoagoa dauzkaten galderei erantzungo diogu. Eguna luzea da. Bai. Ja nire galdera atragoetan sartzen den. Lehenengo gauzatxoa zen, gobernu aldaketa, erregimen aldaketa. Bale, bi helburu oso desberdinak eta pakete oso desberdinak daramatenak, bale. Baina nik ikusten dudana da, gertuko hauteskundeak direnean, udala, gobernu autonomikoak eta horrela, badirudi bozkak ezkerragokoak ari direla lortzen, hori gainera, bueno, ikusi dugu. Eta gero, estatu mailako hauteskundeak direnean, bozkak eskuinaldera jotzen dute, eta erregimenaren aldaketa hor ematen da, Madrilen ematen da, ematekotan. Orduan, hor, historikoki baita ere horrelako adibideak egon dira, eta posible da horrelako konportaera soziologikoa ematen baldin bada, nola eman daiteke aldaketatzen, are gehiago Madrileko aldaketak lortzeko herrialdeek egin beharko lukete kristonale egina indarrak batzeko eta holako urratsak oso importanteak dira, bestela ez gara inoiz, bestela emango dira, pues bueno, eran egun eman ziren emaitzak, hori bata. Zuek pixka bat hori perspektiba historikoarekin zen horako, eta bigarrena konzertazio bat. Hemen ez da aipatu mugimendu sozialen artean mugimendu feminista. Eta mesedez hori ezaztu. 2014an mugimendu feministak hankaz gora jarri zuen gobernuak atera nahi zuen eskubide, ugalketa eskubide eta sozialen legea eta ministro batek dimititu behar izan zuen. Orduan, desde luego, hipotekaen kontrako mugimendua hori izan da kriston indarrekoa, eta pare-parean, egon da 2014an mugimendu feminista. Lege batek, lege bat geldi arazi zuelako, eta ministroak dimititu gainera. Nik horren bi aipamen horiek bat, nik uste dut hemen mugimendu ez dugu azterketarik egin,
denbora kontuagatik eta kontuengatik, baino nik esango nuke mugimendu feministaen ekarpena askoz zabalagoa, hau da, epe luzegoa, esan nahi du nik horregatik esaten nuen, aldaketa maila batean albideratu dute azken uneko mugimenduen aktibazioek, baino hitz egingo bagenu eta gaur nik uste dut, gure helburua ere bazen gai batzuk gehiegi tratatu gabe uztea beste bat egiteko eta gehiago sakontzeko, ez? Behar bada aurrekari inguruko kasik ikastaro oso bat egin daiteke, ez da? Zergaiti, adibidez, Nafarroan eman diren mentalidade mailako aldaketak ez ditugu ongi aztertu, ez? Nafarroa garai batean zen monja eta paizen esportatzaile mundu mailakoa lehena eta handik urte batzutara apeztegia itxi behar izan zuten. Holako aldaketak eman dira Nafarroan, eta hor adibidez abortuaren inguruan emakume eta gizonen arteko harreman, hor izugarrizko aldaketak eman dira Nafarroan, eta aldaketa horiek ez dira zerutik etorri. Hori mugimendu feminista bultzatu ditu, mentalidade aldaketak albideratu du oraingo aldaketa. Nik uste dut hori azpimarratu behar dela. Eta bestea, batzuon, eta behar bada hemen gauden gehienon tesi historikoa izan da hori, ez? Aldaketa aukerak biderkatzen direla Euskal Esparruan, Euskal eskalan eta bereziki eskala behitik gora doan eskalan alderantziz baino. Hau da, aukera gehiago ditugu erregimen bat deitu Espainiakoa edo Nafarroakoa nahi baduzu herri eta auzoetatik eskualdetara pasatzen denean, hemen eskualde egiturarik ez dago, garai batean berindadean zeuden orain ez, baino erresagoa da herrietan gauzak egitea udalean gehiengoak osatzea, Nafarroako gobernuan baino, eta askoz ere zailagoa, nik esango nuke ezinezkoa da erregimen aldaketarako gehiengoa lortzea Espainiar estatuan. Orduan, eskalak ez dira neutroak, ez dira bakarrikan erabakitzen Euskaldun edo Nafar sentitzen zarelako, sentitzen zarena sentituta esperientzia empiriko bat dago, eta esperientzia horrek esaten dizu Euskal eskala aldaketarako, kasu honetan Nafarroako eskalak edo herrietako eskalak aldaketarako aukera gehiago ematen ditula. Nik uste dut hori aurrekari historikoak argi uzten dutela, eta nik uste dut beste momentu historikoetan ere gertatu dela. Hau da, erreformari erreparatzen badiogu, hemen haustura, Emiliok esan du, eta Vicente ere bai, hausturetarako aukerak askotze gehiago zeuden Euskal Herrian estatuan baino. Zer nagusitu zen? Espainiar eskala, eta galtzaile atera ginen, eta orain maila batean berdina gertatzen nahi zaigu, ez? Bai, labur, feminismoari buruz, hori Florenek esan duena, gure ikerketa honetan eta denbora kontuak ez gara sartu mugimendu sozialetan eta baizik eta askoz ikuspegi orokorrago batetik ikusi ditugu gauzak. Bigarrena, historikoki, bai, argi eta garbi, Euskal Herria oinarri sartzeko, ezta? Abertzaletasuna, nazionalismoa eta teoria mailan nagusitu zenetik eta arazo hori jarraitzen dugu izaten beti. Gertuko hauteskundeetan eta hemengo indarrei ematen zaie indar gehiago eta baina botante beraiek gero orokorretan eta estatu mailako hauteskundeetan bestei ematen diete portzentu handiagoan, ezta? Batzutan gainera irabazteko moduan, beste batzutan ez, baina hori konstante bat izan dugu trantsizio garaietatik, hau da, abertzaletasuna nagusitu zenetik modu batean edo bestean ona. Eta oraindikan ikasteke dago kontu hori eta ez dugu asmatzen. Horrek suposatzen du badago masa sozial desente handi bat, pentsatzen duena, estatuko mailako kontuak eta alderdi, estatu eremuko alderdien kontuak direla, eta etxeko kontuak, gure etxeko alderdien kontuak direla, eta mentalitate hori aldatu behar dugu, bestela. Bueno, sortzen diren pensamenduak denak etorkizunera begira etortzen zaizkigu, baina, bueno, begira historikoa gainez, pixka bat egingo dizu kontrapunto bat Emilio. Nik ez dut uste horren garbi PSN Nafarroan, esaten duzuna beti Nafarroko parlamentua eskerreko izan zera PSN barne hartuta, nik abian Urranburuaren garaiko gobernuetan kenduta
problema nazionalei begira zeukan beto, agian zenbait gauza eskerrekoa egin zuen, Unibertsitate Publikoa de Zorreda, Mendidorri Etxebizitza Zaplana eta bar, baina horren geroztik eta batez ere Otano kasuaren geroztik nik erranen nuke PSN Nafarroan ez da izan eskerrekoa. Ez du egin politika eskertiarra Zabu Madridetik zetorren gauzekin abortoen legea edo homosexualen rekonozimendua. Eta are gehiago erranen nizuke naiz eta PSN eskerzart hartuta hemen Otanoen kasuaren geroztik eskuinak hartu duen pisua oso handia izan zen niko izan naiz 2003 urtean Ezker Abertzalea izatua zegoela, 22 diputatu eta da ailegatu zela UPN eta PP batuta, eta guztiz ere apunto izan zen gobierno kuatripartito bat sortzeko gain bezala, ZDN, edao diputatua zeukara, aladar zegoen parlamentuan, momentu honetan, kontrako brokeda joango badiz. Gero sortatu zen agostazo. Nik ez dut ikusten hori PSN Nafarroan estatuko kondizionanteak aparte, baina eskertiarra dentzat, eta gero eskuinak hartu zituen urte hauetan pisu oso handia izan zen regimenak ematen zina bakarrik, da kontrapunto, da opinion. Eta gero, definitu dugu hemen, begira historika bezala, zen momentuetan eman den aldaketa, erreakzio moduan, nekea, krisi ekonomika, eta horrekin batera aktibazio eta mobilizazioa gogorra izaten. Maiatzak 15 estatutik etortzen zena, eta hemengo mobilizazioak, ustenkerian aurkakoak, eta bat, baina nien sumaten dut, azkeneko 2 urte hauetan, mobilizazioak ugari antolatzen dira, baina oso motzak, oso ematen dudian nekea gure handera torri da, ez dakiz pensatzen duzuen. Kontrapuntu ederra. Dena den, gertatzen da, horrelako epe zabaletan hitz egiteagatik, dudari gabe, 86tik, gauzak hor aldatzen dira. Nire ustez militanterik zutsuenak eta interesgarrienak joaten dira, PSN-etik. Baina orokorrean, parlamentuan teorikoki PSN hartuta, 82tik ona hartuta, ni gutxienez aukera hori ez dut baztertu, haiek gero bere praktikan sistematikoki kontrakoa egitea. Arrazoia ematen dizut. Baina zure kontrapuntuari beste kontrapuntu txiki jarriko diot. Badira gauza garrantzitsuak egin direla parlamentuan. Memoria historikoaren legea adibidez. Eta horren inguruan badira mugimenduak, horiek ere ez ditut aipatu, ikasleenak ez da ere, ez gaude hemen gaur sistematikoki. Feminismorena aipaturik ez, baina asturik ez. Edo ez da ere. Baina memoria historikoaren legea, suposatzen du ezagutzen duzuela, oso garrantzitsua da, oso aurrerako da nire ustez. Eta hori ere ez da sortu politikari batzuk esan dute, bagoa zau egitera. Aldez aurretik, gizarte mugimendu ederrak edo erakundeak, edo taldeak, edo ikerlariak, denetarik izan delako. Baina hortan, ondo funtzionatu dute, normal funtzionatu dute. Bereziki Castejon bizizelarik. Gero ja dena etorri da horren aldetik. Ondoren, baina lege ezberdina da. Hori da asuntoa. Eskuduntzak askoz gehiago. Estatuko memoria historikoaren legean, adibidez, biratzea da oso zu joaten zara eta pailea joango da eta agian zure kabuz laguntza txiki bat ematen dizute hori egiteko. Hemen, gobernuak egin behar du eta egiten ari da. Hori da aldaketarako interesgarria. Jendea ez da ibili behar bere kabuz bakarrik, bere
Zea, bakardadean, aber nun dagoen nire aitona edo, ez, badago ritmo bat. Eta horre inguruan gauza asko gehiago. Merezi du lege hori irakurtzea, Galdera gehiago egiteko ez dago denborarik ja. Joan gara denboraz eta amaiketakoa presago. Eskerrik asko, urrengo mahai inguretan elkar ikusiko dugu eta geratu diren galdera horiei erantzuna emateko aukera ere izango dugu. Eskerrik asko. Katakarak eragoaz. Uste dut dene dakizuela, kale honetan berean, San Lorenzo aldera, eta saiatuko, ja, 11 erditan ez gara itzuliko ezinezkoa dalako, nioal bezain laster bai, mesedez.